A ber, bikote, zer? Gurekin parte hartzeko zer? Arazorik edo? Bai. Diru pixarro tirabazi, erosketa batzuk egiteko adina. Bai, bauket. Baina diru gehiago, mira, betxe, taka, mira zenbat diru. Eta, hori minututan, bi papa ondo pasa, eta lortzen alduzula. Benetan? Zein berde. Galdera batzuk erantzuntak egitio. Vale. Jakin ezkero, zeunek bota erantzuna, eta bestela bia zenbat jente dagoen, galdetu, lortu erantzuna eta nahi joan ban. Beti, erantzun zuzena. Egiten duzen aldiro gehi euro. Hola, errax, aixa. A ver. Venga, bos bai etzerdot? Oso ondo, mikroa eta venga, damutu baino lehenago, hasi bar diogu. Bueno, saiatu ingo geha. Saiatu, zu ondo pasa, aldik eta bekien pasa, ados? Hori da. Nola zizena? Isabel, Isabel, nunca zea? ni ordizikoa. Ordizit, hombre, Bueno, izan do... ordizin bizi naiz, ez naiz ordizikoa, naiz bedaiokoa. Ah, pelaio, bai. Ba, bueno. ordizien izan dugu gara programa honekin, Bos Bai, bai, zu programa ezagutzen duzu, baina, bai. telebistean ikusia, eta... Bai. Te ikusten duzu hemen ez dago tramparik, Kalean edo zintopau, eta venga, al lío. A ber, Eta kasu honetan, ba, zu... Egiedan, a ber. Venga, sorte hon, Denbora, nola deitzen da Duncan Du musika taldeko abeslari nagusia? Dela gutxi berriz ere bultatuak. Buah, Taldea A ber, utzi zuten berriz ere galdetu bultatu beharko, Duncan Du musika taldeko abeslari nagusia. Oso ezaguna. Duncan Du taldeko abeslari nagusien izena bakizue? Duncan Duko abeslari nagusia izena? Duncan Du abeslari... El cantante más... Mikel Erentzun. Ay, por Dios. Bai? Bai, Mikel Erentzun. Mikel Erentzun, denbora, 35 segundu. Bai, zuzen, Mikel Erentzun. Ni manekin baino eza. Karo, etxetik, bai, Mikel Erentzun. Baina hemen ez da gauza bera Ba, teatzen. zue jarri nazu orduri eta... Lasai. Askatu, Bai. askatu pixkat, askatu. Libratu Bueno, ba, gara. naiziko galdera, asmatuta, ondo 20 euro. Hola. Ja jokatzeko aurrea seitzeko bada. Bai, badago. Hoin ez pauz asmatzen, nik badut nundikan atera. Vale. Zagutu duzu dinamika, oso ondo. Bai. Bueno, 35 segundu. Bai, Galdera erraxa zen. muitu beharko, Bai, eta azkar, eta ikusten baduzu zelantza dutela, beste baten gana iban tarrola, bale? Bueno. Bega, denbora, nola ditzen dira Williams aizpa tenislariak? Bai, baik nortzen, ez? Beltza batzuk, beltzaranak. Williams aizpa tenislariak, izenak. Selena. Venga, baya, bestela galdetu. Barkatu. Williams aizpa tenistan izena bakizkizu? Las hermanas Williams, las tenistas, el nombre, ¿sabéis? Serena y... Serena, me acuerdo. Venus. Venga, Bueno, va. Bai, Serena y Venus. taka. Minuto bat eta bederatzi segundo. Orduan, Williams, Selena, ez da? bai. Williams aizpa tenislariak, Selena, oizuk izan duzu, Bai. eta gero neskaurrek, Bai, Venus. Venus. Venus izango te da. Bai, zuzen, oso ondo. Zuri esker bertzeo euro. Selena banekin, baina Bai, bestea Selena, ez. baina, zemitxe jarri, bilak oso zona gaina, oso Bai. gogorrak eta Potente. gorputz potentia, eta Bai, gero bai. besuk ere oso potentia dituzte. Guztiko duzu tenisa? Bai, gustatzen Ah, bai? zait. Bai, gustatzen zait. Nik errango nuke eta ezagutu gabe mendien tabiltzen zarela dola. Jo, Mendizalea do, ez? Mendizalea ibili behar nukena, baina bai, Atxale bentzen? gustatzen zait. Ah, bai, gustatzen zait. Eta izerraitika baino, esan du, hau Bai. mendizalea da, ba. Bueno, Ni mendi ingurukoa naiz. Eta bueno. nahi eta nahi ez. hauntza beti mendira, Bai, osatzen den bai, zola, ez bai. daga. Denbora, nola deitzen zen Nintendoko Marioren anaia? Nola deitzen zen Nintendoko Marioren anaia? Barkatu, Nintendoko Mario anaiak izena? Zuek ez dakizuen Nintendoko Mario anaian izena? Luigi. Luigi. A ber, Luigi. Luigi, denbora! Minuto bat eta oita maika. Hau nere seme txikieri galditu ezkero, Ba, jakingo zula. zenbatu ordu ez dut sartu Bai. Mario Bros horrekin. Seguro baiet. Eta Mario Bros eta Luigi oso ondo, bertso gehiago, oso ondo. Txalotu ere bazu, txalotu, eta gitzerren zuena alaba, zer da? Alaba. Ba, alaba lotxatia. Bai. Ez que gazte hauek, jogurina, Bai, ema monta, bai. Gorka, ema monta, grabatu. Dios, jogurina, hementxe, amatxo hementxe bai, hausarna eta... Hombre, baiet. Dore, hola xe. Oso ondo. Zenbat Bera. gazten borakin. 60 euro eta minuto bat erdi. Oso ondo. Oso ondo. Minuto bat erdi, guztia 15 minutu, 60 euro momentuz, Bai, etxetik ematen duen bezain arraxa dau. Hemen ez dago eskubiltzik. Ez. Ez dago eskubiltzik. A ber, hemendik aurrea esango dugu. Bueno, ikusi guzu, bazen aruntz, badagoela jende gehiago.
Eta, bueno, ba, oen, irutan asmatu duzu, zure denbora hartu. Azkenekoan oso ondo, Bai. azkenen Nintendo eta, bueno, gaztek eta erabiltzen Gazteek, duten hoi da. gauza da, oso ondo. Bega, laugarrena, denbora, nork esan zuen amets bat izan nuen bart. Amets bat izan nuen bart, nork esan zuen. Lehena esaten edo, hobeto esan Hori da. bai detela paso. Seguro? Bai, Bai? bai, Denbora. Bat eta berraita bost. Uste dut Obamak esan zula, bai. uste dut Obamak ere esan zuela, wikan eta esaldi hau, amets bat izan nuen bart, baina etzen lehen abiziko izan. Baixen nork esan zuen? Nork izan zen. Martin Luther King esan zuen esaldi hori. Beraz, Baka, hogei euro voltatu. Bat etzenen, bueno, bai. ez erraz ez talla. Oin jakin da igual. Ba, Martin Luther King esan zuen, bai. Ba, bueno, Bagoaz, bagoaz, poliki, a ber, poliki. irauten duen. Minuto bat eta 45 segundu. Orain honetan ez duzu garbi ikusi, mozten Ez, duzu, bai. 1 euro galdo, baina bentsat denbora daukazu. Bai, bai. Baina izango den galdera asko. Bega, ba, jarrai dezagun. Denbora, zein aktore zen lehendakaria Joan ta Jabe, barkatu telesailean. Jaun ta Jabe. Lehorretako hori. Bai, bino, aktorearen izena nahi dut. Nor zein aktore zen lehendakaria Jaun ta Jabe telesailean. Jaunda Jabeko lehendakari, nada. Barkatu, Jaunda Jabeko lehendakari intzunan izena bakizu? Goatzen zea? Jose Mari hor. Nola? Jose Mari Soroiz. Nola? Barkatu, Soroiz, ez da? Jose Ramon Soroiz. Jose Ramon Soroiz edo Bai. Jose Mari do... Ez, Jose Ramon. Jose Ramon Soroiz. Venga, Jose Ramon. denbora. Bita, bala. Ez que, izan dizu Jose Ramon Soroiz, eta zen Bai, Jose Mari, bueno. ez nekin dudan gelditzen naiz. Bueno, ba, Soroiz, bagizun orde, tipo jatorra. Ja, bakit, baina ez zitzaidan izena etortzen. Gaina Martin telesailan ebilitakoa, eta, bueno, ba, leku askotan, pelikula Bai, eta... kalene, bai, atera. Bueno, ba, izena Jose Ramon Soroiz. Ba, bai, zuzen, oso ondo. Dori, bertze bai euro. Bueno. Jende jatorrare badau, Eta jakintxua. Ole, bai. Jatorra, bale, baina jakintxu izate da garrantzitsuena. Hoi da. Daga, baztena, poliki. Eta labak ze, ez du batera laguntzen edo? Isili da, ez dakit. Isilik, ba... Gero ikusiko Denbora guztien horrela, bai? Baina, bueno, jakin dezkero laguntzerik badu. Hoi da. Bueno, bita malau. Dirua, ez da gitu laro, gehi batu zuen. Ez. Iruro bai, zelen lehen euro galdu dituzu. Oso ondo. Eta, bueno, ja baditu behiak galdera batzuk eginak. Bai. Eta baina falta direnak, Bueno, ba, jarra izagun orduan, bega, denbora. Bizkaiko kostako zein herritan jaio zen Edorta Jimenez. Toma. Edorta Jimenez, Bizkaiko kostako zein herritan jaio zen. Edorta Jimenez. Barkatu. Edorta Jimenez Bizkaiko kostatan jaio zen. Ez dakizu. Zuek euskeraz? Bakizue galdera. Bizkaiko ze kostatan jaio zen Edorta Rodríguez. Ba, nik uste pasoen berkotela. Paso ingoet. Bai, paso iguzu? bai. Venga, vale. Paso ordu, 3 minutu eta segundu bat. Bai. Edorta Jimenez, nortzan? Ez da ideike. Ba, esango dizut, Edorta Jimenez Mundakan jaio zala. Kostan, herri oso politia, ba, bertan jaio zan, Mundakan. Beraz, Bai. 20 euro, bueno, ze tristura, Beretaz goatuko naiz. Bai, bueno, Mundakara joan, eta bueno, Edorta nun jaio zan zehazki. Hala da. Ba, bai. Zin behar dio, batzutan jau, zeu Hoi da. A ber, beste... Berrogei galditzen. gainekan, bueno, bauzu tiro puska da. Bai. 3 minuto, gainekan bi falta dira, agortzeko. A ber, Eta, bueno, Euskal Herritik kanpo ibilatzea, zer? Gutxi, oporretan eta ibilatzea hortikan. Bai, gutxi, bai. Ba, agian hemen izan duzera. Denbora, zein hiritan dago Copacabanako hondartza? Zein hiritan dago Copacabanako hondartza? Oso Barkatu, ezaguna da. Copacabanako hondartza ze hiritan dagon? Mexiko, neide. Izan lehikela... Ba, botakoet. Ega, Copacabana. Izan lehike Mexiko. Zugarran, Mexiko. ez dut erran Punta Cana, Ez. Copacabana, Bai? Mexiko. Venga, denbora. 3 minuto eta 28 segundu. Copacabana, Mexiko. Seguro? Ez. Nik errango nuke berago. Berago. Errango nuke Brasil. Ah. Eta gehiago esan da Rio de Janeiro. Toma. Toma!
Venga, toma, 2 euro pausikora. Aurte hongo naiz berta, bale? Bueno, jarri betxen ezkerrian, Bai. Copacabana, Rio Janeiron. Lekuz zoragarria. Bai. Ah, Seguro, baiet. baina, bueno, zin behar dio. Ez. Aigea seiatzen. Polike, oinikan 20 euro, Bai, a ber. eta denbora aldetik 3 minutu eta 28 segundo. Beraz, oinikan, badago denbora puska. Denetako. Badago. Bueno, eta... Zu erdi baseretarra zea, ezta? Bai. Bueno, hau jakin zu, 6 euro, eta 40 euro lortu. A ber. Bertze 20 euro, beka. Denbora, Kerkus Iles izeneko zein zuhaitzen fruitua da ezkurra. Guain. Pagoa. Ez dela galdetu, Bai. espazio bez ziur, galdetu. Ze hori galdu dut ezkero, 0 euro, eta horrengoan espazio asmatzen jalaia bukatuta. A ber. Zer leike aritza? Denbora, 4 minutu eta 1 segundo. A ber, jarri hemen, 4 minutu eta 1 segundo. Ai, por Dios. Ezkurra. Baiztu Nafarro Madola herri bat, Bai. ezkurra dena, ere? Bai, bai, Horre, bai. Ikurin, Zubieta, Bai. ezkurra, nio hitzen galdera. Kerkus Iles izeneko zein zuhaitzaren fruitua da ezkurra, zu diozu aritz. Era ba blokeauta nau. Ez da aritza. Ez Artean zuen da, artea, oito? Artea. Ja está, ez da? Ez, oinikan ez, 20 euro eta oinikan bauzu Bai, bezalbera bat. jolasteko gaindi Artea, ezkurra arteatik ateratzen da, artea zuhaitzatik. Beraz, oker, Bueno, fraite behar dugu, 0 euro. Bai? Gaina, artea badago Bizkaian, artea badago herri baten izena da, artea, ere? Bai. Bai? Herri txikitxo bat. Nungo da, pilotari bat, Agirre ustota bertan jaioa Bai, dela. zer Uste dut, leke. ziur baina. Baina, bueno, 0 euro. Horrengo honetan espazio esmatzen, orduan bai bukatuko da lehia. Bale ba. Baina, esmatuko duzu. A ber. Ja, minuto bat dagoaztu, orduan bota edo bestela berriz ere galdetu, bai? Bai, musika gustoko bai. Euskal Bai. musika ere bai. Bai. Modernoa ere bai. Venga, ba, denbora. Nortzen abeslari nagusia Negu Gorriak musika taldean. Negu Gorriak. A ber. Venga, neska gazte Negu hauek ere jango gorrian, dute. abeslarian, zea? Gorria. Negu Gorriak. Bortatu. Moiak. Bai, bortatu. A ber, gogoratzen izaten. A ber. Hauek ibar sobera gaztik. Horrengo honetan asmatu behar duzu baina A bai. ber, bai? Nik ere ez dakit, hasi eske botako iet. Bota. Fermi Muguruza. Venga, denbora. Jarri hementxe, 4 minutu terdi pasata. Hauek oso gaztia dira, ez duen Negu Gorriak eta... Bueno, zeo zer, ez entzun da bintzat, ez? Hor gaztea programan eta... Bueno, ba... Negu Gorriak, kortatu, irundarra... Fermi Muguruza, bai, zuzen, oso ondo, oso ondo. Bueno, bertze bai egun, abentxe. Ja? Eta, Desde luego. 27 segundo geratzen dira. Bueno, Lauto 33. Beraz, bat edo bi egiteko aukera izanen dugu. Askorek gaiago erako ez du emango. Bizkaia ezagutzen pixkat, Gutxi. Copacabana ez, baina nahu segurazki bai, beka. A ber, ba. Denbora, Bizkaiko zein herritan dago Izuntzako hondartza. Izuntzako hondartza. A ber, Bizkaiko ze Bizkaian, ondartzatan dago izuntza Oso hondartza ondartza. polita. Ez dakizu, Oi, Epa. barkatu txiki. A ber, venga. Hemen Bizkaitarrak izan Barkatu, bakizu euskeraz? Barkatu, Izuntzako hondartza. euskeraz? Barkatu, Hor badago, Bizkaiko ze antzarrasko hondartzatan dago, hondartza bakizu? antzarrasko. Ez. Ba, zaila ikiko etu nuzkeo. Ez. A ber, zuri, lasai, Bizkaiko ze ondartzatan da izurtza ondartza bakizu? Zuntza ze ondartzatan. Bai. Zerritan. Ez, ja. Va ser que no. A ber, Barkatu, ez. Ez. bueno, Ez hau. mira, ja, Erantzun. denbora jarri mitxe. Bai. Hala da, bera, 5 minutu eta 39 segundo, Bai. ja, denbora agortuta. Eta nik esaten badizut, antzar asko dagoela, antzar eguna, Lehen. lekeition dago ondartzori. Oh. Ni blokeatuta nago. Ez ikusten zaio blokeatuta? Jo, baina normala da, Bai, normala da. pentsatzet. Normala da, ez apuratu.
Eta zare gaizki eratu. Bueno, jolastu Hogei, dut. jolastu duzu, emakume jatorra, batzuk asmatu dituzu, beste batzuk ez. Hoi da, hoi Eta da. azkenean, bera, dirurik ez, baina bi musu bai, Oso ondo. bi musu bai, mila esker, Zuri. benetan, Vale, oso ondo. Eta gero, lesagara juta matzea San Ferminetan, gonbiatuta zaude. Oso Vale? ondo.